Santiagok tristuraz begiratzen du lasaitasuna organizazioan dagoen pitzaduretako bat. Oraindik gogoan du nolakoa zen auzoa duela gutxi arte. Y bueno, lasaitasuna era hace 30 años y hace 2 años y hace un año, bueno, este último año, ¿no? Evidentemente era pues era una maravilla el sitio de descanso y de relax. Esako urtegi handitzeko egiten ari diren obrek baina oso kaltetu utzi dute auzoa. Pitzadura ugari dago, batzuk atzamar bat sartzeko adinakoak. Berrienek bi aste baino ez dituzte. Y ahora, pues hace cuestión de aproximadamente 15 días, es donde han aparecido grietas aquí. Euren hitzetan okerrena da inork ez diela ezer esaten. Ebroko ur partzuergoa obren arduraduna ez da beraiekin harremanetan jarri. Lehendabiziko berria duela 11 hilabete izan zuten, etxeak ustu egin behar zituztela esan zietenean. Gaur egun, 35 etxetan ezin da bizi, eta horietatik 10 ezin izango dira konpondu. Baina etxe horiek bizitatzea ezinezkoa da gure kamararentzat. Ur partzuergoko langileek une oro zaintzen dute ingurua, inor esartzeko. Nos digan quién puede pasar, quién no puede pasar. En fin, para mí es muy, muy, muy humillante. Ilonen amaieran, Nafarroako parlamentuko ordezkaritza batek bizitatuko du ingurua, bizilagunek ala eskatuta. Egoera ikusi eta irtenbide bat bilatzen laguntzeko eskatu diete.